Protzion eta Betelgeuse izarren usta amaitu dela iragartzen digute, eta animak itzultzen hasten dira. Opariak prestatu behar ditugu. Argia, jarraia eta nazioa. Lurrak bere fruituak eman dizkigu. Gaztainak, Aldapeko sagarraren adarraren puntaren puntan txoria zegoen kantari txiruriruri, txirurirura. zaharrak, Lokalitu ote du kantu ederori, aldapeko sagarraren adarraren puntaren puntan txoria zegoen kantari txiruriru. intxaurak, Txiruriruri, txirurirura, lokalitu ote du kantu ederori, sagarraio dela, sagarraio dela, sagarraio dela, dio dela, dio dela, sagarraio. baina ez dira guretzat soiz. Gure arrazoen animak etorriko dira eta gu guztiarena eman behar diregu. Bideetan agian pizten ditugu. Harima galduak argitasuna behar dute haien etxera itzultzeko. Laguntzen ez badiogu gal daitezke edo gu eraman. Gure lan itxila da haientzat argia izatea, haien bidea zaintzea eta beldurrik gabe begiratzea iluntasunari. Aldapeko sagarraren adarraren puntaren puntan txoria zegoen kantari txiruriruri, txirurirura, lokalitu ote du kantu ederori, txiruriruri, txirurirura, lokalitu ote du kantu ederori, aldapeko sagarraren adarraren puntaren puntan txoria zegoen kantari txiruriruri, txirurirura, lokalitu ote du kantu ederori, txiruriruri. Gaueko gogoaren jauna esnatzen da. Berekin datoz intzizuak, sorginak, arimaratuak. Ez ditugu behartu behar, baizik eta errespetatu. Gure opariak haientzak dira kalabaza, frituak eta gure kantak.
argiak piztu, arbazoak etorri, bakean ekarri. Azkenik, denok elkarrekin dantzatzen dugu zuaren inguruan. Arimak agurtzen ditugu. Lurra atzean hartzen hasten da, eta gu haien legato jarraitzen dugu. Arimen gaua elkartzen gaitu. Bizien eta haien arteko zubia gara, eta gure bihotzak argiz betetzen dira.
González.